Arratsalde on guztioi, gaurkoan ere elkarrizketaren tarteari leioa irekiko diogu eta horretarako gurekin daukagu Miren Gorrotxategi, Podemos ahal duguko lehendakari gai izateko prozesuan murgilduta. Ongi etorri Gorrotxategi Andrea. Eskerrik asko. Bueno, lehendabizi, aktualitateak agintzen du eta azkeneko 12 egunetan fokoa Zaldibarren jarrita izan dugu, oraindik ere bertan daukagu, izan ere bi langile bertan lurperatuta baitaude Luziaren ondorioz, eta oraindik ere osasun auziari dagokionez, azterketa eta test berrien zai gaude, bai uran bai airearen kalitatea zein den ezagutzeko, baina gaurkoan ere aktualitateak legebiltzarrera eraman gaitu, oposizioko 3 taldek eskatuta, Urkullu lehendakariak eta 4 sailburuek agerraldia burutu dute. Lehenik eta behin, nola baloratze duzu azken 12 egunetako gestioa eta baita ere gaurkoan ejekutiboak emandako erantzuna? Nik uste, Zaldibarrek erakusten duena da, lehenengo giza krisi bat gertatu dela, 2 pertsona lurperatuta da oraindik, Joaquin eta Alberto oraindik ez dira atera, eta osasun krisi bat ere larria dagoela erakusten du. Baina hortaz aparte krisi politiko bat ere agerian dagoela erakusten du. Eta nik uste ez dago argi, ez dutelako garbi utzi zer gertatu den. Zaldibar argitu, hiritarrek eskatzen duten aldarrikapen horri hartzen baldin badiogu, egia esan, ez dakigu zer gertatzen ari den, ikastetxeetan patioak itxita daude, futbol partiduak eten egiten dira, gauzak larriak gertatzen ari dira, baina ez dakigu ondogi zer ari den gertatzen. Eta hori informazio eskasa dagoelako da. Eta bestalde batetik, eta horren ondoan ere, eta oso grabe iruditzen zatana da, ez dakigula zer pasatu den, zer eragin duen hori gertatzeak. Daukagu krisi, giza krisi sanitario, ingurugiroari begira, krisi sakon larri bat, eta ez dakigu zer gertatu den. Zenolako erabaki kate edo erantzunkizun gabekeri kate gertatu den hori hola gertatu izan dadin. Orduan nik uste gauza asko dagoela argitzeko eta segura asko erantzunkizun kriminalaz gain, hori argitu beharko direnak erantzunkizun politikoak ere oraindik argitzeko daude. Kudeaketa eredu edo estilo baten agorpen zantzuak ikusi ditugu krisi honekin? Bitu, nik ikusten, hori bai agerien ikusten dena da, Euskadi oasis hori agian ez dela hain esaten ziguten modukoa. Eta oasis horrek arrakalak dituela eta fantasia bat dela ere erakusten digu. Nik uste dut, hau Zaldibarren gertatutakoa dela alegoria oso zuzena Euskadi oasis bat ez denarena. Eta hau, hauteskunde testuinguruaren atarian gertatu da. Berez, gainera, hauteskundeen aurrerapena luzia gertatu eta 5 egunetara gertatu zen. Eta hor, ikusiko dugu ere herritarrek zenolako balorazio egite duten. Hori da, nik uste, pentsa genezaken, jakin gabezian ditutako hauteskundeak izango liatekela, baina egia da, orduan jakina zala gertatutakoa. Baina egia da baita ere, larritasuna, gertakizun honek inguruan daukan larritasun guzti hori ez zela haina ezaguna momentu hartan. Eta denbora, erakusten, egun pasatu ala, ikusten ari gara, egoera askoz ere larriagoa dela lehenengotan esan zigutena baino. Eta gainera alde guztietatik. Oraindik, Joaquin eta Alberto handik atera gabe daude. Oraindik osasun ondorioak larriak eta sakonak izaten ari dira eta ez dakigu norarte iritsiko diren. Eta ingurugiro aldetik ere ondorioak oso larriak eta ez dakigula ez dare ze norainoko sakontasuna izango duten. Beraz, egia da jakina zala gertatutakoa, baino ez genekien zenbaterainoko larritasuna zeukan gertakizun honek. Fokoa orain Zaldibarren jarrita dago eta itxura guztien arabera hurrengo egunetan eta litekena da asteetan ere oraindik gertatutakoaz hitz egitea. Lehenik eta behin oraindik ere aipatu bezala 2 langile bertan harrapatuta eta lurperatuta daudelako. Baina 2020arekin batera, bagenekien hauteskunde zikloa
hasi egin berzela Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan, Euskal Autonomia Erkidegoan, baina azken asteetan hainbat gauza prezipitatu egin dira eta horren lekuko, aipatu bezala, bozen aurrerapena. Eta zentzu horretan, alderdi eta koalizio ezberdinen barruan mugimenduak eta designazioak egon dira, eta kasuntan aldu guren baitan lehendakari gai izateko barne prozesua, eta hortara zure burua aurkezteko erabakia azalduzu, eta bertan murgilduta zaude, zerk eraman zaitu pausu hori ematera? Bai, egia da, badakizu, Podemosen barruan beti lehendakari gaia momentu honetan, baina edozein kargu publiko eukitzeko nor izango den hori primarioen bitartez egiten da, eta primario horiek irekiak dira, eta gure nortasun agiretako zeinutako bata, ez da, errekonozitzea pluraltasuna dagoela, edozein alderdi politikoan, edozein erakunde politiko edo giza erakundetan dagoen bezala, aniztasuna dago, eta anistasun hori zapaldu beharrean edo ez ikusiarena egin beharrean egiten duguna da errekonozitu existitzen dela eta bideratu nolabait hortik militanteek erabaki dezaten zein dan momentu horretan hobetoen ordezkatuko lukeen Podemosen norabide politikoa zein izan beharko litzateken. Beraz, primarioak, printzipio demokratikoaren arabera guretzat oso importante direnak, eta zergatik aurkezten naizen, eskatu egin didate, badago militantek eskatu didate, eta batez ere hiru ardatz nagusi inguruan, sortu da hautagaitza hau. Ni naiz buruan, ni lehendakari gaia naiz, baina ez naiz ni bakarrik aurkezten dena zerrenda batean beste pertsona batzuk ere badaude, eta bertan bildu gara hiru ardatzen inguruan asmo konkretu batzuekin. Eta zeintzu dira ardatz horik? Alde batetik, esaten dugu, integrazioa eta batasuna. Hau da, proiektu politikoa, Podemosen proiektu politikoa indartxo izan dadin, eta sendoa izan dadin, uste dugu behar duela barneratu aniztasuna. Ez parteko hautagaitza bat egin, baizik eta hautagaitza anitz bat zeinean bertan sartuko diren eta errekonozituko den hainbat lan talde, lan egiteko modu eta militantzia guztiaren ordezkaritza izango litzatekeena. Orduan, integrazioa, aniztasuna integratu, batasunean gero lan eta modu indartsu batean lan egin alizateko. Integrazio gainera ez bakarrik barruari begira, baizik eta gizarte zibiletik ere jendea erakarri, guk badako Amnistia Internazionaleko koordinatzaile izandakoa, edo bertan bertoko mugimenduko aktivistak ere badauzkagu zerrendan. Hau da, guk uste dugu Podemos parlamentuan ordezkatuko duen zerrendan egon behar dutela Podemosen barruan lan egiten duten pertsonak aniztasun osoan, eta baita ere gizarte zibilen lanean diharduten beste agente batzuk. Eta beste nortasun zeinu bat ez da gurea izango litzateke gu Podemosekoak garela, betidanik. Ni Podemosekin batera jaio nintzen politikoki, eta beti egon naiz Podemosen barruan, Podemosekin leial lan egin izan dut, 4 urte hauetan egon ez lehenengo senatuan, gero kongresuan, berme batzordeko presidenta naiz, estatu mailako berme demokratikoen batzordekoa, eta beti mantendu dut nire leialtasuna eta fideltasuna Podemos proiektu politikoarekiko. Nik uste hori dela gure nortasun punturik importantenetako baitare, eta militanteek mugimendua edo hautagaitza hau aurkeztea pentsatu dutenean, baloratu duten benetan garrantzia handia eman dioten elementu bat. Eta beste ardatz bat, beste elementu bat izango litzateke gu definitzen gaituena oso argi daukagula, oso argi parlamentuan sartu eta gure lan egiteko bidea EH Bildu eta PSOErekin batera izango dela zubi lana eginez, eta horregatik nire hautagaitza zubiak izena hartu du baitere, zubi lana egin, bi indar politiko hauen artean, eta gu zuzendari bezala, politika progresistak egin ahal izateko. Horrek aldaketa bat suposatzen du azkeneko hilabetetan ikusitako tendentziarekin. Hau da, batetik aurrekontuen aferean
Elkarrekin Podemosek akordioa lortu du EAJak eta PSek osatzen duten gobernuarekin, eta baita ere entzun genituen Lander Martinezen adierazpen batzuk, hauteskundeen aurrerapenarekin batera, zenez prest zeudela akordio berriak egiteko. Ardatz desberdin horrek, pixkat badibez Irunen ikusi duguna, edo nolabait ere, segida bat izan duena Nafarroako gobernuko aurrekontuen auzian, ardatz desberdina da. Bai, gure zerrendatan ere, gure hautagaitzan, Zubiak hautagaitzan, David Soto zinegotzia Podemoseko bozeramale dana Iruneko udaletxean, berak egin du aurrekontuen negoziazio lana hau, eta gure zerrendatan ere sartuta dago Jon Kollar errenteriakoa, bertan alkate ordea dana Bildurekin batera gobernua osatzen duena errenterian. Beraz, badaukagu bide hori jorratzeko gogo benetazkoa, eta esperientzia baita ere. Bai, Eusko Alderdi Jeltzalearekin akordioak, politikan zabiltzanean akordioak Eusko Alderdi Jeltzalearekin ere egin beharko dira. Baina gobernurako norabidea hortan pensatzen dugunean, zenolako gobernu norabidea izango duen Euskadik, orduan gure hitzarmena, gure negoziazioa horrek begiratu behar dio nahi eta nahi ez, eta zuzenean, eta argi eta irmo, EH Bildu eta PSOEri ezkerreko aldean kokatzen diren alderdiak direlako, bere motxilak dituztenak, baina gure lana izango da zuzen ere zubilan egitea, lehen esaten nuen bezala, eta motxila horiek pixka bat arintzea, eta benetan importantea dana, eta da ezkerrari begiratzen dioten politikak, eta Euskadirentzat etorkizun progresista bat lortzeko indar politikoak biltzea. Hori da, euskal politikak epertainera daukan ekuaziorik nagusiena? Diot, ezkerreko bloke berri hori osatzea, transversalidade bai identitario, bai aipatutako jatorri edo motxila aurkakotasun eta sufrimendu evidentea egon den herri honetan, nolabaiteko ekuazio hori askatzea da epertainera behirako... Hori da, gaina bitu, nik uste, eta orain arte, guk begiratzen baldin badiogu, diegu zenbakiei, Euskal hiritarrek bozkatzen dute normalean gehiengo bate ezkerrari begira bozkatzen dute. Gertatzen dena da gero, egia da, EAJak botu gehiago izaten dituela besteak baino, eta orduan berak daukala normalean ekimena gobernu osatzeko, eta lortu izan dituela, PSOE PP-ren hori akordio hori kenduta garai batean, baina lortu izan dituela laguntzak gobernatu ahal izateko. Baina begiratzen baldin badiogu hauteskundeen emaitzei, Euskal Autonomi Erkidegoko hiritarrek bozka gehiena ematen diote ezkerreko indarrei. Beraz, esan lehike hiritarren gogoa dela ezkerrari begiratzen dion politika bat egitea, eta momentua izan daitekeena behingoz hiritarren bolontate horri itzulpen bat emateko. Bai, eta hori izango da, aipatu bezala, hautagaitza aurrera ateraz gero, ardatz parlamentario eta politiko nagusia. Hori da. Horretan zentratutuko gineteke, eta gainera esaten dudan bezala, hauteskunde gertatu eta hurrengo egunean, aurrekoan gertatu esan bezala, Pili Zabala izan zanean lehendakari gaia, oposizioan sartuko zirela aldarrikatu zuen, edo adierazi zuen, ez zuen asmorik agertu horrelako hitzarmen bat jorratzeko, guk ordea gure asmoa da guztiz kontrakoa. Hurrengo egunean bi alderdi politiko edo bindar politiko hauei deitu eta saiatu negoziazio bat bideratzen gobernu norabide aldaketa bat egiteko, lortzeko. Nolabait barnera begira ere, ardatzen artean integrazioa aipatu duzu. Zentzu horretan, atzo jakin genuen zirkuluen babesen emaitza, beste hautagaitzak jaso ditu babes gehiago. Hala ere, integrazioaren kontzeptu horretatik, emaitza dena delakoa nolabait posible da, bi hautagaitzetatik eratorritako
nolabaiteko pertsona eta profilen integrazio bat, zuk aipatuzu, gizarte zibiletik etorritako pertsonak, erakundetan lanean daudenak, nola ikuste duzu hurrengo eguna? Ze artikulatu egin behar da, hauteskunde eskaintza bat, jendea involukratu, militanteak, eta horrek dakarra lan bat, eta ziurrenik ez, ziur batasuna eta kohesioa behar duena. Hori da, nahi eta nahi ez, nik uste dut, proiektu politiko indartsu bat lortzeko nahi eta nahi ez integratzaile izan behar du, beraz, hortan egin beharko du barrura begira gure erronka nagusitako bat hori da. Dana dela, bai nahi non aipatu ez da hori abalena. Nik ez daki zergatik, Bozento taldeak gainera haizea handia ematen ari zaio kontu horri, eta oso nabarmen jarri da Rosa Martinezen hautagaitzaren alde, esaten abalen borroka horretan irabazi egin dutela. Baina hori ez da zuzena. Araudiak, gure barne araudiak eskatzen ditu 3 abal kolegiatu. 3 zirkuluetan abalak eskatu behar dira gutxienez. Orduan, guk egin dugu 3 zirkuluetan abalak eskatu. Eta eskatutako 100 baietz esan digute. Besteek erabaki dute gehiago eskatzea, gehiago eskatu dituzte eta lortu egin dituzte, ez dakit lortu dituzten eskatutako guztiak edo ez dakit. Baina erabakia, beraien erabakia hori izan da. Ez 3 eskatzea baizik eta gehiago. Orduan, eman dizkiete abal horiek, baina abalek ez dute inolaz ere, eta hori gure araudian gainera oso garbi idatzita dago, abalak ematea ez du esan nahi hautagaitza hori horren alde egiten duzunik, ez da gutxiago ere. Gainera, normalean abalak eskaintzen dira hautagaitza guztiei. Guk ere eskatu izan bagin ditu, 27, 29 zirkuluei abal hori guk ere lortu egingo genituzke. Zergatik? Lehen esan dizuan bezala, ni Berme batzordeko presidenta naiz estatu mailan, eta abala ez ematea hori da justifikatu egin behar dana. Eta ematen ez danean, hori Berme batzordera eraman daiteke eta Berme batzordeak babesa eskaintzen dio hautagaiari zeinak abala ez duen lortu modu ez justifikatu batean. Beraz, abalen auzi horretan nik uste nahiko nahastea egondala, ez dakit agian ez da oso modu argian komunikatu beste hautagaitzaren partetik, eta gero hor Bozentoren interes nabarmena ikusi da horrekin bideratzeko nolabait eta mesede egiteko hautagaitzetako bati. Bozentoren agian interes horrek, zer ikusia duzuk aipatutako ardatz ezberdin baten eraikuntzarekin? Batek daki. Beste titular bat aipatu izan da, nolabait zure hautagaitzak ere baduela kakotxartean Pablo Iglesiasen bedeinkapena. Horren aurrean, zenolako batzuk, modu positiboan baloratuko dute, beste batzuk ez hainbeste, baina hori aipatu da. Bai, egia da, zuk esaten duzun bezala, bakoitzak bere balorazio egiten du, eta batzuentzat izango da gauza ona, eta beste batzuentzat ez. Baina egia da, nire ibilbide politikoare bigaratzen baldin badiozu, beti egon naizela alde batean, leial jokatzen, eta alde hori izan dela Pablo Iglesiasek burutzen duen proiektu politikoa, Pablo Iglesias burutzen duena, baina gure idazkari nagusia delako, militantek horrela erabaki dutelako, eta ni beti alde horretan egon naiz. Pablo Iglesias idazkari nagusia da, eta berak ez du kanpainarik egingo inoren alde. Baina egia da, hori bai, eta hor Lander Martinezik galdetu zitzaion ez da ia Pablo Iglesiasek baziukan berri bere hautagaitzarena, eta berak esan zuen, ez ziola, nik bai, nik aurkeztu horretik nik berari deitu egin nion eta esan nion bitu haizu. Hau asmoa dakagu, nako mugimendua sortu da gure militantziaren barruan, hautagaitza bat aurkezteko, eta horrela pentsatu egitea, eta berak bere onespena edo oso bai aurrera esan zidan. Idazkari nagusia da,
eta Espainiako gobernuko presidente orde ere bai, ez? Eta horrek momentu honetan bere posizioa oreka ezberdinen baitan ere kokatzen du, mediatikoki azaltzerako orduan. Baina aipatuta Pablo Iglesiasen figura, Espainiako gobernua ezinbestean aipatu behar, nolabait UPN antzera, momentuz oinez egiten ikasten ari da. Zentzu horretan, Euskal Herritik begiratuta, zer espero liteke gobernu berriaren inguruan Euskal gaiei buruz? Horren inguruan, Pablo Iglesiasekin hitz egiteko aukera izan duzu? Beitu, nik alde batetik, Euskal gaiak, nik uste dut orokorrean badaudela gai batzuk Espainia osoari afektatzen diotenak eta orduan Euskadirentzat ere onuragarriak izango liatekenak. Eta adibidez, soldata minimoari buruz hitz egiten baldin badugu, egia da ez dela Euskadiri dagokion gai espezifiko bat, baina Euskadien eragin oso importantea daukana, edo lan erreformari begiratzen baldin badiogu, edo hainbat eta hainbat gai zeintzuk ez diran maila autonomikoan erabakitzen, baizik eta maila estatalean. Beraz, maila estatalean hartzen diren erabaki asko eta askok edukiko dute eragin zuzena Euskadiko biztanleen artean eta gure bizi mailan, ezta? Eta Euskadiri konkretuki dagokiona. Eta aurrekoak baita ere, importantea da, nik uste importantea dela gobernu honen iraupena, iraupen gutxieneko bat izatea. Hurrengo aurrekontuak onartu, horretarako Eskerra Republikanoren laguntza babesa behar da, eta aurrekontuak aurrera ateratzen baldin badira, Podemos eta alderdi sozialistek biek erakutsi dute eta erakusten ari dira gogoa elkarlanen aritzeko luzaroan. Beraz, hori lortuzkero eta legegintzaldiak aurrera egiten baldin badu eta iraupen gutxieneko bat, 2-4 urteko iraupena baldin badauka, nik uste dut esperantza argi bat eta bizi bat eukitzeko momentuan gaudela. Eta Euskadiri dagozkion gaietan baita ere. Nik badakit fokusek, adibidez, azkenengo fokusek, hiritarrek ez zutela oso ondo, oso argi ikusten gobernu honek zenolako onura ekarri lehioken, adibidez, Kataluniaren auziari. Nik uste denbora kontu bat ala. Badaude olako gaiak, behar dute denbora asko, poliki-poliki zubiak jartzeko, destensionatzeko, proposamenak egiteko, ez dira gaiak egun batetik bestera konpontzen direnak, denbora behar dute, eta denbora dagoen heinean, nik uste dut, konponbiderako esperantza bizia eduki daitekeela. Bai, aipatu duzu, edabide publikoek pasatatutako prospekzio hori. Deigarria zen, herritarren gehiengoak oso ondo, edo behintzat ez zuen gaizki ikusten abian jarritako gobernua, gainera gehiengo oso zabal batekin, baina era berean eszeptizismo puntu nabarmena ere plazaratzen zuen egin dezakenaren inguruan. Agian zerikusia dauka nolabait beren beregi Euskal agenda ez dakit deitu, nahiko ez estandarizatuen terminoen, alegia, beste estatus berriaren inguruko eztabaida, presoen inguruko afera izan litezken gai horien inguruko eszeptizismo gehiago dagoela alde sozialarekin konparatuta, eta hortara joan ere, zuk aipatu zuen nolabaiteko zubigintza lan hori, baina hori bete beharko du Podemosek Madrilen, alduk aipatu duzunenek eta enkomunek, ez? Hori izango da nolabaiteko pegamento hori agintaldia mantentzeko eta baita ere norabide horretan urratsak emateko, bai Katalunia ere bai Euskadiko gaiei buruz? Bai, hori da, nik uste Podemosen aldetik, eta Unidas Podemosen aldetik oso argi gelditu da zein dan bere konpromiso politikoa eta zein dan bere asmo politikoa, eta da nazio aniztasuna onartzea, baina kontuetan hartzen baldin badugu hori PSOEren baitan dagoen sentimentuetako bat ere bada. Gertatzen dena da, PSOEren baitan sentimentu edo norabide edo aukera desberdinak egon dira denboran zehar, eta batzutan nagusitasuna hartzen du batek eta beste batzutan beste batek. Baina nazioaniztasuna ere
PSOEren baitan egondan kontzeptuetako bat izan da. Orduan, nik uste dut hor, Elkarrekin Podemos, Unidas Podemosen erronketako bat dala, PSOEren alde hori indartzea. Alde soziala indartzen ari dan bezala, PSOEren baitan alde sozialak ere batzutan ezkerragora egiten du beste batzutan baino, eta alde sozialean Unidas Podemosek PSOEri bere sozialtasun, justizia sozialari begiratzen dion zati horri indarra eman dion bezala, nazioan iztasunari buruz eta beste gainontzeko gai horietan ere gure erronka izango dela PSOEk bere baitan jadanik badaukan kontzeptu hori eta ideologia hori indartzea, sustatzea, bultzatzea eta egi bihurtu dadin horren alde lan egitea. Baina, nabarmena da ere, erresistentzia handiak topatuko dituela, posible dalako ere alderdi sozialistaren barruan horri erresistentziak azaltzea, baina bereziki ikusten ari garelako involuzio nabarmen bat hainbat sektoretatik, eta horrek azkenean ere agenda markatzeko joera izan dezakelako. Hori egia da, baina Unidas Podemosen ezaugarrietako bat eta kemena. Horri ez begiratzea. Eta lehen esaten nuen bezala, nik uste badala baitare pixka bat bultzatzea PSOE eta PSOEri bildurra kentzea, bildurrak astintzea. Eta nik uste dut hori poliki-poliki lortu daitekeen gauza bat dela. Planteatzen danean hori mahai politiko hori eratuko dana, adibidez, azkenengo berrietan esan da Pablo Iglesias ere egongo dela. Nik uste dut zenbait eta espazio gehiotan sartuko den Unidas Podemos, orduan eta bermea handiago izango da PSOEri bildur hori astindu egingo zaiola eta modu irmo eta kementsu batean arituko dela. Ikusiko dugu zer gertatzen den, Miren Gorrotxategi, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eta gogoratu, informazio guztia gurean gaur albistegi zerbitzuetan eta gakoak saioan topatuko duzuela, eta nola ez, amaika.es webunean eta Amaika Telebistaren Twitter, Facebook, Instagram eta YouTubeko profiletan. Gure partetik besterik ez, eta gabon pasa, besarkada bat.